Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaur kontan Malerrekako bailarara hurbildu gara eta Iturengo herrian gaude. Agian herria ezaguna egingo zaizue Iturengo arotza abestiagatik edo bertako inauteri zein joaldunengatik. Baina gaur kontan Ituren pixka sakonago ezagutzeko aukera ezin hobea izango dugu. Beraz, zuek ere hobeki ezagutu nahi baduzue, zatozte gurekin. Eta Javier bere hauekin gaude, orain herriko plaza ondoan, bera herriko alkatea dugu. Kaixo Javier, zer moduz? Kaixo, egun ongi, momentu ongi gaude. Bueno, konta iguzu Javier, urte haunitz daramazkizu alkate lanetan Iturenen? Ez, oraindik demora gutxi dauket, lau urte egin ditut zinegotze, eta gero joan den urtean abenduz geroztik nago alkate. Abenduan egin duen taldea eta abenduz geroztekin nago alkate, bai. Orduan alkatetzera iritsi eta urte berexia tokatu dena batian, ez dala? Bai, hala da bai, urte berexia eta saltza handiakin eta COVID historionekin, bueno, lana gehiago, pixka lana gehiago. Konta iguzu ezakienaren dako, non dago kokatua Ituren herria? Bueno, Ituren, Naparrak eta jakinko dute, baina, bueno, Naparran Malerrekoko erreka honetan dago, kokatua, bastandik hurbilean, eta, bueno, toki polita bat. Eta zema biztanle ditu Iturenek gutxi gora bera? Biztanlek 520 inguru horretan dabila orai. Orduan, herri nahiko koxkorra da, eta betidanik eduki du biztanleri kopuru hau edo azken urteetan igoera edo jaitsieraren bat nabaritu duzue? Bueno, lehen uste askotan biztanle gehiago izan behar zaitun, Ogoan inguru honetan dabila espaldizkoen, 500 eskaxak, 500 pasa, guain pixka bat goratu egin da. Baina azkeneko urteotan pixka bat goratu egin da, guain ez dakit, igual 20 errandu, 520, igual pixka bat gehiago izango dira, momentu honetan. Eta herriak ze zerbitzu eskaintzen ditizkio bertako herritarrei? Bueno, herriak zerbitzuak, udala badaukugu bertan, udala zerbitzua bertan izatea bentaja handia da, eta beti zerbitzu hurbila eta alden aguduna egiten ditugu gauzuziak, eta gero zerbitzu bezala badaude bi herriko ostatu, aurtizan bat, aurtizko gauzuan, bestia hemen herrian, eta gero ustatuak badaude beste bi ustatu, aurtizen beste bat, hemen beste ustatu bat, badago apart hotela bat ere badago gehina, eta gero denda aurtizen badago denda txiki bat, Itunaren ere bai, farmazia ere badago, eta ez dakit olako zerbitzuak nahiko ongi gabiltze zerbitzuen bide aldetiken. Orduan alde hortatik herrian bizi eta herrian kontsumitzeko aukera badago, ezta? Bai. Herrian bizi eta kontsumitzeko aukera denetik badago, ja. Zuen udala imaginatzen dut ez dela oso udala handia eta bertze komunitate batzukin ere lanean arituko zaretela izan ura edo zaborraren kudeaketarako, ezta? Bai, mankomunitatea, Malerrekako mankomunitatearekin lan egiten dugu, eta hor denetik. Zaborra, ur hornidura, orain dena urra hornitzen dugu, Zubieta, Ituren, Gorreaga, Donestebe eta Zumila denak depositua daukogu, eta hori dena hor dago. Malerrekako mankomunitatearen bitartez egiten dugu. Elkartu egiten zarete denbora bat Malerrekako mankomunitatearekin, edo nola izaten da zuen hartu emana? Bueno, hor langile bat daude ez, eta beti antolatzen dute bilerak, eta bilerak noiz nahi izaten ditugu ez, komisio batukuk, besteakuk, eta hemen lanak pixkat partitua ditugu, zinegotzi tartean, eta hola, bakoitzak bere ardura du, eta horretan hola moldatzen gara ez, mankomunitatean, bilera egiten dira, handik antolatzen dira gauzak, gero herriak harri, eta herrian moldatu. Herriak ere bere eskola propioa badauka eta berria egiten ari zarete, ezta?
Bai, egia da, eskola hemen herriko etxean dago, eta udala, eta eskolak denak bigarren lehenbiziko solairua eta bigarren solairuan dire, eta orduan seguritatez ez dago oso ongi, eta aspaldiek urteetan eskatu zen. Eta dela 2 urte, ja eman zuten, errantzuten par gobernuk egiten zula eskola berriak, eta aurten hasia dire, joan den urtein hasia ziren, luzatzen doaia, zergatik hemen izan du da lurru gotxe bat izan du da, eskolak egiten nahi zilegen desmonte txiki bat egiten nahi zen, eta lurra etorri zen, eta amestiko pistara arriskuan jarri zen, eta horrek gibelatu du pixkat, bestela eskolak martxan behar zuten izan, eskola berriak. Horrek gibelatu du, eta guain espero dugu urtarrilako martxan jartzia. Halakoetan, alkate eta zinegotziek ere bai lan handia edukitzen duzue, ez bakarrik proiektuak aurrera eramaten, baizik eta herrikoak lasaitu eta informazio hori pasatzen, ez da? Bai, hori lana handia da, ez? Badakizu, hemen gauzak ere ez diren nire gustura egiten behin ere, eta gero, gauza askotan, debatea honitza izaten da, eta, hori izan du da, mobide pixkot, baina, pixkat herri dire erakutsi behar zaio, azaldu goztaio, ze gauzak diren, nola diren, eta ze gauzak gertatzen dile golko gauzak, izaten da lana pixka gexio, ez? Baina, nola baitere egiten da. Gaur egun eskolan gutxi gora bera zenbat ikasle daude Iturenen? 70 inguru daude. Alde hortatik, erran daiteke arrakasta moduko bat ere sentitzen duzela inbertze familia eta aur herrian gelditu izanagatik? Bai. Jende gaztia haunitz bertan gelditu da, eta bertan bizi da, eta aurrak ere baituzte, 2-3 aurrak indire gehienak, eta horrek ekarri du eskolako aurrak ere pilo bat izatea, ez? Ituren, adibidez, 500 biztanleko herri baten 70 aur nahiko koskorra da. Udaletik laguntzak ematen dira edo saiatzen zarete alokairua herrian mugitu dadila, etxeen salmentetan ere bai esku hartzen duzu edo nola funtzionatzen du Iturene kasu honetan? Erresa alda bertan etxeren bat topatzea bizitzeko? Herrian bertan badaude etxe zar batzuk salgai daula, baina guain jendiak gehiago tiratzen du gaztiak bere etxeko eskorro bat egitea, eta hola ez. Eta adibidez orain ari gara egiten plan berria, plan urbanistiko berria moldatzen ari gara, guain mota egina da, aprobatua da, eta guain etorriko da horrengo fasea, guain denbora puxko joan da, beste urte bat, edo gehiago pasatuko da dena moldatzeko, eta guain momentu honetan egiteko ez dago toki askoriken, ez dago lehengo planan nahiko murritxa gelditu zen, eta ez dago aukerak egiteko, badaude aukerak, baina egin duzu aurrek ampliazioak eta gastu batzuk, eta aukerak udalateken aldo guztia ematen dio aukera egiteko, baina momentu honetan dago prozesu hori bukatu arte, hori bukatzekin izango da aukera gehiago. Dago zergatik sartu dugu toki pila bat, etxe bizitzak egiteko eta aukera gehiago emateko herritarrei. Imaginatzen dut plan horren gibelian ere bai, herria bizirik mantentzeko ideia gonen dela, ez? Edo ahalik eta gehien haunditzeko zuek bertan geldituz. Bai, beti guri gustatzen zaigu alden gehien guztia jendia gehienan bertan gelditzea, ez? Eta horrek herriari bizia ematen dio, eta haunditu, eta hori horrengatik plan berri honekin ematen modu aukera gehiago beti errexo izango da, ez? Zerbitzu dagokionez, Iturenen zure ustez zer falta da? Ez dakit, momentu honetan ez dakit zer erran. Adibidez, bankorik eta hola ez da, baina bertan badago, ez, Donezta eben, zerbitzu hori buruz, nik uste nahiko ongiago dela. Autobusak eta badituzuen? Hori bai, garraioak izan duzen plan bat ere, Nafarro Gobernutik eta hemen garraioa jartzeko eta hola, baina azkeneko guainik ez dago oso martxan hori, ez dakit, autobusak ez dago hemen, hemen pasatzen dena da fabrikoko autobusa bakarra, eta ez da, hemen alde bezala moldatzen gara, eta hori da, hobixe falta dugu bai. Eta herritarrak normalean inguruan gelditzen dire lanean, kanpora joaten dira, zein da gaur egungo tendentzia? Hemen herritarrak gehienak industriatik bizi da, ez? Orduan Leitza, Lesaka, Legasa, Iruña aldera, Donostira,
kanpura asko jaten da, kanpuran jende haunitzek. Bertako lanak egiten dutenak gutxi dira. Baina alare batzuk izan denda tabernan edo hilapaindegian gelditu dira? Bai, badire bertan negozio baditunak, horiek badire bakarra batzuk, eta labrantzetik bizi direnetik ere badire granja batzuk berriak eta badire eginak, eta badire, baina, gehiengoa industriatik bizi da, ja. Herrian aurrak aipatu du badaudela, badaude zerbitzu batzuk ere bai, eta aurten festi gabe nola bizitu dituzue data jakin hauek edo berezi hauek? Bueno, bestak, badakizu, beste tokitan bezala, bestak denak ez da posible izan du egitea, eta herriko bestak ez ziren egin, eta guain San Martinak ere ez da posible izanen, gero joaldunen egunare egiten dugunare ez da posible, eta nola bizitu den, azken finen beti beste tokitan bezala bestak ez egitea horrekin, beti gaztiak zerbait ere antolatu dute, ez? Antolatu dute, bazkaritxo bat edo afaritxo bat egitea, eta beti bildur pixko batekin abertzea gertatzen den. Hemen momentuan suerte izan dugu eta ez da joz gertatu, eta ongi joan da, nahiko ongi. Eta bukatzaldera, Javier, Iturengo bisitari bati, ze leku proposatuko zenizkion ikusteko edo ze leku iduritzen zaizkizu bereziak Iturenen? Bueno, Iturenek berezina duna da Mendaur, ez? Mendaurko ermita, horrari batoko neko urruti dugu eta zenbait jendeak ez du posible, ez? Orain badago uran bidea hau dagona, hor paseotxo batzuk egiteko, eta horren inguruan badire gauz batzuk ikusteko, ez? Badire ikizulabe pare bat, pixkat moldatzeko beharra dute, guain moldatzeko idea dugu pixkat horik, eta gero, guain lehen bazagoen presa bat ere herrian, presa gora bota zuten, konfederazioa botatzen, ez da gure gustuko izan du, baina hala egin dute, eta hantxe ere jarri dire mai batzuk, eta pixkat esplikatzen triptiko bat esplikatzen pixkat zer zen, eta gura ere ikusteko modu badako. Orduan, 3 txoko horiekin geldituko zinateke, eta iste aldera, Javier, zure ustez, herriko alkate izatea eta herriaren agintari izatea lan erresa alda? Bueno, erresa ez da, ez askotan badire desizio hartu horrak eta batzuetan nahiko zaila izaten da. Hala bakarrematak egin mordu eta momentuan etzen inorre aurkezten eta azkeneko elkartu ginen eta nola baitere kanpotiken gestore batek egin binolen, pentsatu ginen giaurek egitea eta ez, arraxa ez da, zergatiken lana bada. Lana herri txikia da eta jendea asko gustu dute, arraxa da, baina ez. Lan asko da, nik egunero udalara torri, egunero buelta batxo ematen dut eta beti badago zerbait ere, beti badago. Eta etorkizunean, Javier, zure burua Iturenen bizitzen ikusten duzu? Bai. Hala izatea gustatuko litzaizuke? Hemendik ez gara muituko jau. Ederki, Javier, plazer bat zurekin mintzatzea, mila esker emandako datu eta informazioengatik, eta bertze dat arte. Bale, zuei, eskerrik asko. Eta Isidro Azterrikaren etxera ere etorri gara, egunon Isidro, zer moduz? Egunon, ongi gara, momentun. Konta iguz Isidro, zu Ituren darrazara betidanik edo ona ezkondua? Ez, nik naiz baserri hontako semea, bosta nahi ginen, eta bostik hirugarrenan izenik, nik elitu nizen baserrian, eta emintxe nago. Eta ahonditz aldatu alda zure haurtzarotik Iturengo herria? Iturengo herria bai, haunitz, arras haunitz. Batez ere aldatu zen pista hau egin ziutelik, orduan aldatu zen hau haunitz, bizimodu hobea hartu ginen eta aldatu zen, orduan, batez ere, 46 urte. Orduan duela 46 urte, imaginatzen dut, pista txiki bat edukiko zenutela herrira jeisteko, eta askoz ere mugatuago egon zinetela ez dela? Bai horixe, bakoitza bere bideak nauzka egun, karro bide bat denandako, min 7 baserrik era, eta 7 baserritik beti joaten ginen. Alietu gara joaten eskolara neguan eta udan joaten ginelik 15-16 aur, denak filan, uiuka, kantari,
gora etortziak gehiago kostatzen zaigun, baina etortzen ginen, eta hola joan zen gore eskol demora, eta kasi gazte demora ere ez, baina eskol demora. Gutxi gora bera, garai hartan zenbat zineten eskolan? Nik pentsatzen dut maisu batekin egoten ginen 40 bat mutiko, eta neskak ziren aparte. Egoten ziren beste hainbeste, beste 40 bat ere andre batekin. Eta non izaten zen lehen Iturengo eskola? Iturengo guk beti izautu dugu, guain zentro salu dagoen etxe hori da mutikuna, eta udaletxeako azpiko pisuan neskana. Garai hartan Ituren herria handiagoa zen orain baino? Biztanle aldetik? Pues pentsatzen dut baietz, pentsatzen dut baietz. Orain ere goratua da, urte batzuk onak Iturenen ari da goratzen, haunitz. Baina pentsatzen dut, oain gain bat izango zela. Eta garai hartan Iturenen bizi zinetenak, zertaz zaitzen zineten lanien edo zein zen zuen ogibidea? Gure ogibidea hemen baserrin lagundu, alda honela bizi, eta gero ja 16 urte, 17 joaten ginen, eta batzuk 15etan mendiko lanetera. Ez bazen min bertan mendin lanetan espaizon lanik, gehienak Frantzialdera, Gipuzkura, eta hola moldatu ginen, 24 urte, ezkondu arte, horre biltzen ginen, eta ibili gara denak. Orden basoko lanako ohitura handia bazenuten Iturendi bederen? Bai, Iturendik min denak, denak. Bat emato berze Ameriketara joan ziren, baina gure adadikoa denak basotara eta gehienek Frantzira. Eta basotako lana gogorra izango zen, ez? Ez zineten egunero etxera bueltatiko? Ez, Frantzira, ni Frantzian enaiz ibilia, baina nire anaia bai, eta ez, urte guziko, gehienetan, eta berze batzutan, ni Gipuzkoare guñatin egon zandonez, 6 urtez, eta hilautien viaje bat, edo lemizik urtian 3 viaje bakarra, etxera, eta antxe goten ginen. Ez que joaten ginen irabazi eta gaina horratzera, eta hori zen formula onena, irabazi eta ez gastatu. Eta lehen ere distantziak diferente ikusten ziren ez dela? Distantziak joan, bai, hoxe, leheno, oain joaten zera oinatira ordu batez, eta orduan 2 ordu zin joan ez. Eta frantzikoak, luze. Italiko frontereño joaten zirenoko baserriko tanaiak eta. Eskola garaietako oroitzapen onak duzu edo Iturengo eskolan gogorra izan zen haurtzaro eta garai horietan eskolaragatia? Guretzat gogorrena izan zen, joan eskolara 6 urtetan, hasi, anaiakin, egintun anai zaranak eta barrideak eta nola ginen baserritarrak, joan maisuak eta erran sentaros, eta ez entenditu, hori zen gogorrena guretzat, maisu hori ez ulertzen, ez entenditzen. Eta maisuak ezintzun egin euskaraz, bazakin zerbait, baina ez zuen egiten. Orduan zuendako hizkuntza, atzerriko hizkuntza batean ikastea bezala izan zen ez dela? Hori, hortan berriz erdaran sartu zioten, gero hasi ziren telebistak, eta urte batzuk izan du ziren gabe, radio ere zerbait, baina gustatzaigun erdaraz ikastea, eta dena zen erdara, dena. Iturengo herritarrak gutienez euskaraz mintzatzen zineten etxetan? Bai, beti. Horregatik ezko nion deus entenditzen erdara, batez. Eta garai horietan eskolan imaginatzen dut hizkuntzaz aparte bertze modu bateko hezkuntza egonen zela eta bertze modu bateko iturak, ez? Bai, han disiplina gogorra zagon, isilik, egun marro zela isilik. Eskola ikasire egiten ginen boz altaratzen denak lehitu, bakoitza bere hartan zen, eta bazen, zuzentasun gogorra bazen, bere orduak eta erreztu, eta sartu aurretik errezatu, bukaeren errezatu, eta holako gauzak ziren ordu. Orduan, Eliza eta eskola ere aski elkartuak zauden ez dela? Bai, apezan izaten zen maiz eta jarek. Jo, ez zuen egiten, tximiko egiten zuli besapitik, apezak txuti jarritzen ginen ongi. Segurua. Bai. Eta ondotik, basoko lanetan hasi zinetenean, zuk argi zinuen hortik lani nahi zinuela, edo pixket behartuta gantziren basoko lanetarata? Lanari goten ginen, behar ginoleko sosa, orduan zen dirua, pezeta, behar ginen dirua, eta hemen etzagon. Hemen erabazten bat zinon, aste batez, udaletxean dago pinu garbitzen matxetez. Erabazten zinon egunean, 100 duro zen orduan, duruak, 100 duro, eta Frantziari joan eta erabazten altzinon 2 aldiz gehiago.
eta denak garata, eta han oso matxez ez juten guri lana egiten bainaki egun, eta finak ginen, pentsatzen dut, matxez juten. Baina etxeko faltan ere botako zinuzten, ez dala? Etxeko falta handia, baina hemen ere sobra ginela guartzen ginen, hemen bazagola atxeta ama, osaba bat, eta beste anaiak atzetik, eta hemen sobera ginen. Eta berak ere animatzen zuten, ala, jo morduko zuen mendik, hemen etxeo denandako, eta guartzen ginen, Hortan aldatu dira unitz garaiak, ez? Gaur egun etxera igateko edo bueltatzeko joera handiagokoa dugu lehengo garaietan baino? Bai, orain gazteak, etxera etortzen dira, dena egina ematen digu, batu gaite eta amak ere kulpak, dena egina eta ostra usatu da gaztea. Eta lana ez duela egina eta alperra diela erraten dugu, ez? Hola oitutu gaitxugu gehonek eta orain zaila da buelta ematea. Ez da, nola da, baso mendin lanatako ere gazte lana badago, baina inok ez dut nahi. Lan gogorrak dira horiek ez dala? Lan gogorrak dire, batez ere lehenago. Orain ez dut ikusten hain gogorra. Orain makinaria sartu da fuerte, dena da ordutan aitzen dire. Da gogorra, bai, gogorra da. Baina lan bat da. Guk segitzen alginun, gero behar duzu gorputzarek laundu, ongi ibili zure indarretik eta sano egon bertzen. Sasoiko, ez? Sasoiko. Berroi ustetik gora, ez erraten du, eta denak ingera, bildu gara ingurura. Eta ondotik erabakitzen un baserriko lanetatik bizitzea edo nola izan da zure esperientzia? Hogeita 3-4 urtetan errantziten aietan, gu gaituk sartzen eta hemen behar diu bat, eta Andrea gaia banun orduko iruritakoa, eta Andrea ere gustatzen zaion baserri lanak, baserrin ohitu zen beti, eta ni erantziten, eta hartu nun, anai zaharren azaten da normalian itxeako orduan, gero ez, balio duk, eta venga. Eta ben gelitu nizen, eta aiteta eman arrimun umeak azitugu, ongi, urte batzuk honak orduan, lana gaisa egin, eskulana zen gehiago, tratore txar bat, gero joan gara pixo berritzen, tratore, makinariak, eta orain orduan egiten gintzun laun lanak egiten du, senarremazte bien arte erki denak, makinariakin. Moain montatu gara ongi, eta gero erranune aspaldik ustetan erranu, ni fabrika batera joanen, hau dagoen bitarte, bizimodu badago, hemen berduzu egon, hemen eta gustatu. Bizimodu badago, hemendik sosa ikusten da, itxeak aldatu intu, obra, baserrik intu, eta diru ikusten da egunero. Egunero 24 ordu, eh? 24 ordu, behar siestak eta egiten dugu, baitu egun batzuk librek ere bai, baitu bere gauza honak, behar da gustatu. Afizioni pixka bat. Eta afizioi gatzen nahi dela errango zenuke? Bai, hauniz. Batzuk hasi dire berriak, ikusita batzuk hasitzen nahi dire atxataman apoioakin, eta aterakonak aurrera, eta gero reforma handiak egin, eta pixko makinaria gehiago sartu, eta baina afizioz gutxi dire. Badire, bate beste, oso gaztiak ere. Suertia baduten. Eta zuen kasuan ze haziendakin induzuelan batez ere? Guk beti zire lemizi hartan txerriakin eta behi gorri batzukin, eta alden gutxiena erosi. Hemen dik atera, hemengo lurrari tira, eta hortan izan dudu neetako sekretuik handiena, hor dago. Erositzen baduzu, zure diru badazi, etorriten dire esniakin, baina erosten baduzu arek eramaten du. Bertakukin, eta orduan lurre gutxi zagon. Inoketzun utzitzen belaia, dena behar gintun. Orain badu aukera, lurra badago. Oain imaruzu lana eta segi. Mendietan da nabaritzen duzu gero eta zikinago daudela eta bideak galtzen aitirela edo oinik ere iturenen mantentzen dire? Ikagarri, dena zikindu da mendia, gu azken baserritarrak era hemen, eta ikusten dune gore mendia ardik ibiltzeko, ja ez dire on, ez da, iten du, urtero erreta hola, baina ez da posible segitzia. Mendia aida oso fuerte indartzen, batez ere arbola heldu da. Eta arbola etorrizkero bihaztoi utzi, ezin da erre. Eta arbolak urte gutxi gabe hau arbolak hartuko du fuerte. Sasia lemiziko, baina gero arbola. Heldu da pila bat. Eta hor batez ere nabaritzen da bizi estiloa eta laneko ohiturak aldatu direla? Bai, seguro baietz. Lehengo ardiak garbeten zuten mendia, behiak ere bai, oan behiak ez dute joaten mendira bat ere, ardiak oso gutxi joaten dire,
eta joaten badire buelta egin, eta etortzen dire, karo, ematen digu, berek eman behar du esnea, eta guk eman behar digu. Osten dago, ez dute jaten, lehen otie jaten zuten behorrak eta behiak eta ardik, otea. Orain ez du inot jaten, behar zuzuk moztu o erre, eta ez da posible, ez gara jetzen. Gero nola garen guti, leheno baginen hainbertze basarri eta orain gara, 3. Hemen, Iturenin neongo gara, bertze basarrikoak, 4 edo 5. Eta alde hortatik, udalakin edo saiatu zaten nola bai solastu eta pixkit gauza hauek bertze modu batean kudeatzen? Udalak guain arte komunalak garbitzeko eta emandu beti apoiu, beti emandu. Bai, aiza, permisuak eta aiza. Baina guain, girota ez dugu dire, guain egiten dute partikularra nok nahi duen erre, haren izenian egin eta ja zure kargo. Eta horrek fisko deskonfiantza ematen digu, pasatzen bada zerbait eta gerota gutio aiga erretzen. Baina ez da hori, netako da animaliak eta aurrak, konparatzen ditut. Oraingo aurrak eta animaliak, beratxatire, ez dakite ibiltzen mendien ere. Pues ardiak berdin, behiak berdin. Ardi eta behietan ere nabaritzen duzu orduan diferentzia? Oraingo behiak ez badire kostumbratuak mendin lan jaten, ez dute jaten. Ez bada belagia, ez dute jaten. Eta nik konparatzen dut aurrak ere, justetan nahi zinen plazan mendian, ez dakite ibiltzen. Orduan horiek ere bai muntxurre findu dute. Haunitz, findu dute. Zure etxean aipatu duzu ohitura egon dela baserriko lanetan daitzeko eta zure seme alabak ere bai badute halako afizioa nekazaritza eta abeltzaintzara? Nire seme eta alaba bertan bizi da, ez da lagundu, bai, eskugot eman. Semeak ere fuerte, baina seme baitu bertze ofizio bat eta fabrika baten nahi da, eta nenik ez dut animatzen, ez, segi. Hemen, hau gero gumin egongo da, baina ez, hau gurekin itzaltzen doie, eta afizioni baute, baina laguntzeko. Eta gero, behar da, afiziotik aparte, beste takto bat baserrin segitzeko, eta gustatu. Orden, hemen egunero ernatu eta konten egon, ez dala? Bai, hemen egon, tarran ni horbeti joan dirua erabaztra, ez, hemen bazeok, hemen, eta Andreare, bai, Andrea tokatu da, berdina, edo hobia, gehiago guainik, eta hori bi dire, bi lagun. Bakarra, baserri batin, izinioken nori errango, etzakela segitu, ez da gomeni bakarra egotia baserri batin. Beti behar da norekin kanbioa egin, Andrea, behintzat da hola etxean, edo onduan, edo nahi bat, edo bi lagun. Bat oso tristea da baserri, eta nun nahi da, bai, klaro. Bestak kontu ditu gara solasean lehen egoitzekin, eta aipatlaku, bai inautiak, errege bezperak, herriko bestak, horiek ere haunitz aldatzen dire urte hauetan. Bai, ikeagarri. Gure denborotan, joan dela 20 urtetik ere aldatu dire. Plazako girua, plazako joan da ustatu girua da. Gu ibiltzen ginean joan dela urte batzuk arte gustatu zaigu gabetan ateratzia pareja bazalako zen. Gaur gaban, mindik baitu saldi zurroz, labaien, denek inguruak gabatan da. Plazare joan eta ez duzu jendia ikusten dantzan, musika ederra, dantzatzen, eta gu gara dantzako jendia, dantzan usatuak. Ustatuan trago batein nahitera tope eta kanbiatu, aldatu da hortan ikegarri. Giru ederra, gazteak ongi posatzen dute, baina aldatu bai. Eta zu falta motatzen duzu lehengo garaietako besta horiek eta giro horiek? Hombre, hori bai, ikegarri. Eta retiru ere bai, ez dago retiradarik, eta gure gura zain goria eta oraingoa horraz diferentea eta erraten dugu, hau joan duk, erraten dugu, hau joan duk. Iturenen herritarren artean beti egon da giro ona eta zonarteko hurbiltasune? Bai, Ituren, Lasaga eta Amestik beti giroana. Aurtiz ja aparte dugu. Hora, barrio, beron bizia, guk beona, beren kuadrilla, guk be kuadrilla, herri berego gara, nene herri bat gara, baino. Bai, giro beti. Hor dago diferentzia pixke bat. Diferentzia pixke bat aurtizkoekin izan du da beti. Eta gero inaute galiatzen dire, eta denak kriston humorien pasatzen dire, eta Sovietiako, bueno, kontrarioa, baina ez. Kriston giroa armatzen dugu inautetan. Eta elkar behar dugu gainera, inauteak egiteko. Zuk aipatu duzu gurasoek gonbidatuta gelditu zinela Iturenen, baina bertzelare gaztetatik erabakia zenuen Iturenen bizi nahi zenula? Bai, gure gazteko kuadrilla gutxi dire kanpura joan bai, bueltatu dire. Hau nitz, Eta gero ondokoak ere bai, bueltatu indira. Eta lehen gozarrak,
joan dela irutu nahi urteko gainez kontatzen, guk guain izautu jugunak, joan ziren Lasarte, Irun, horrata lana zegoen tokira, zenbat bueltatu dire, zenbat. Deken umiak, hauniz dire ituren bizi, titundarek nezkondu dire. Claro, beti izan du da relazionia, herriratik bueltatu dire, eta hori gauz bat hona izan du da, herria horregatik ituren, bakizu nola dagoen bixi-bixi, aurratza eta dena. Orain eskola berriaren ingo duzu, Bai, guaino, guaino umea behar dire, badire, momentun umea uniz dire. Zeba uste duzu jendea bueltatu dela iturenera edo gelditzera bakidula giro ona dago, zerbitzu onak daude, zer ematen dizue ituren darrei iturenek? Nik uste erdira tiratzen dugula batez ere herri txikiko jendiok behun erdira tiratzen du gehiago ziudadikoa baino. Nik uste, horregatik bueltatu dire. Batzuk etorri dire maiz, eta gehiago bueltatu dire. Gutxi etorri denak, bat eta beste etorri dire, nire hainbeste baina. Maiz etorri denak fin de semanatan o gestatan, hola, eta inautetan batez etorri dena. Hau, bueltatu dire, ala honela. Etorri dire, eta hori... Nekintekoak oso gutxi joan dire kanpoa. Ohitura duze herrien adin diferentetakoak eta elkartu eta trago batzuk hartzeko edo musia nahitzeko? Gu baserritarrak oso gutxi, batez ni. Bertzi badire, baina baserritarrak ez. Baserritarrak hor ezin dugu egon, porque ez da, han galtzen duzu eta hemen gure bai galtzen duzu bi gauz. Ez du pentsatzen, ez, hortan badago, herrin badago, zaharra eta aztea, eta batez inauteten gara, peña bat, gazte-gaztiak aurrak hasita denak gara, hori bai inautetan ez dakiz zer, baina unitzen gaitu. Tikagare ongi pasatzen dugu, eta nire ezkonduta gerore joan naiz oso gutxi, ezkonduta gero oso gutxi, kostumbria zen ezkonduz gero, inautiak, akitutuk ireteko, azken eguna. Baina gero, hasi ziren. Gaztean harrimun, gehiago, bueno, gure joan ginen. Eta oso ongi pasatzen dugu. Egun pare bat, claro, inaute denak ez. Inauta da, jendia pasatzen duena. Ikagare ongi. Eta zu joariekin da ibili ez zara? Oso gutxi. Oso gutxi, edo bat erez, hola, herritez herrita, hola. Ni gehiago esan du naiz, mozorro eta musikakin lotuta. Hor, hitokeri pixka bat. Eta mozorratzeko itura betidanik egon da? Beti. Oraindik ere animatzen naiz. Bai, animatzen naiz eta zirikatzen dut jendia eta bat beste harritzen dira, pizio gau, zartuta baino perro. Eta nola mozorratzen zate hemen? Arrota isa. Bai, sombrero zar batekin, arpegi pixu tapatuz gero, hauniz larru zar bat, edo, segun zer amtentzun ondotik, zer baserriko gauza den, gu gehien baserriko gauza. Eta elkar zauntzen zate? Egin dugunaek, justo. Egin dugun kuadrilura. Gero, batez. Gero batzuk bat pausotik, baina batzuk ere ez, Badakite maingu egiten egun guzia eta ez da maingu bat. Badakizu, hola, ez da behar izautu, akitu azte salsa. Ordeen baduzue ohitura bi ez, eta maite duzu ezaguntasun horrekin jostatzea, ez dala? Bai, hori ikarri mete du, eta orduan egiten duzu, igual gauzak trebeo. Eta gero esaten da, usari bat antzinetik egina, eta kadena sarraten dugu, kadenasek funtzionatzen du, kadenasek funtzionatzen du, ederki, eta animatzen da jendia ederki. Bai, urte honetzi egin du inautik eta gustura. Hemen inguruen etxe batzuk ere berriekin dire, eta Amezti inguru ere bai ikusten duzu bizitzen ari dela, edo iturenen batez ere ikusten duzu etxe gehiago eta egiten ari direla? Bai, iturenin haunitu da ituren, eta bihar patu zutelekoz tope bat etxiak ez zabalin egitiko nien, guainik egingo ziren gehiago. Gero patu zuten 10.000 metro behar ziela eta hortan joditu du jendea hauniz, baina ituren dago saltsa hoena. Baserrin, kanpotarrak batez ere, bi ingurukoak, bi berriak kanpotarra dire, hemen ere beste kanpotik, jubilatuta etorkutzeko ideekin, arrelatuta hor daude. Hor goien ere bai, kanpotarrak. Fin de semana aida gure betetzen. Eta badakigu nekazaritza lanetan aitzeaz gain, konkursotan ere ibilia zarela, ez dala Isidro? Bai, ardiakin batez ere, lehenbiziko txerriekin, txerrikumiekin, bola batin, esplotazioa txikietan, horre goten ginen punta-puntan, gaina guk ginen manejoa, ona zen, umea humiltzatetzen gintun, eta zen, este hombre ha sacado tantas cerdas por año, hori zen
eta hortan behar zinon, ez polita, xerria ez polita, ardiakin diferente, ardia da itxura, olako hiriak, hortan ere ibili naiz, Maiur, Ugarte Arakil, eta ongi ibili gera, bai. Eta ardien lehiaketagoik non ospatzen zinituzten? Ospatu, Amaiurrin, ahondiena, amargin egunaz urtetan eginda, da urten ez da egin asunto honengatik, eta Ugarte Arakilin ere bai. Eta xerriena? Xerriena izaten zen batez ere, dena numero, albeituruak etortzen ziren, eta xerria ama honek ate ditu, 10 ume, honek 12, dena puntatuz berak ere bai. Eta gero Lerida, konkurso de Lerida, por dorro zaten da, de Lerida, ate hotek ginen premio bertzera. Batzutan Naparran ere bai, beste da Zaragoza, baina gehien bat Lerida. Halako premioa jasotzea ere bai, ilusio eman barra du ez da? Bai, lehenbiziakoetan batez ere bai, oi, eta nondik nora eta bai, holko txarrekin eta zure gustura izinen lanin. Hemen txarriekin beti izan du, hemen txarrik guti dago, bat ere ez dago baserritan, bat ere ez, urroz, bat, bi, normalin beste bat, eta para. Baina jendia txarriekin gu beti izan defenditu gura ongi. Eta saldu iten duzu hemengo arategitara? Ez, txarrikumi eramaten dute txarra dele, goita amarra egun tarte hortan, dene hiltzeko, dene txikietan hiltzeko. Eta mataderen hil, eta gero bera partitzen du. Irubitar bat da, eramaten duen arrastoa hori, ale biltzen txu, eta Parisen erigaten dire, mingo txarria. Bai, Badaukigu hemen bos baserritarra do lau bos izango gara, raza bat, eta hori sartzen da Parisen, Barcelonan, eta ederki. Orain ez, orain dago dena pixkoti estotuta, baina. Eskual txerria eta hemingo txerria mezkla bat, oso ona da. Pio Navarro horretan dite, Pio Navarro horri xerrikime bat oxua jateko. Behar dut txarra, Eta zenbait xerri bat duzue? Oita bos bat ama, hola. Orden lan ere edukiko duzu haiekin ez, goik eta biti? Ongi patu dire, parrilan daude, berok jaulatan, bere ongi daude. Lehen oten ziren hemin, baserri, goan bizigeragu baserren bekin, baina han oten ziren xerriak. Eta orduan badi bazuten lan egunero kaso egin, eta umatzen edelik antxe hartzen esperun, umiak endu eta ez zapatzeko, ez lertzeko. Orain, ez, arek txerriak lana patu ginen ongi, jauletan eta horla ITG edo horrek patu zigun, hola egiten baduzu lan erdia eta bai. Kontseju horik seitu diot beti, eta ongi ate gara. Isidro, etorkizunean ere zure burua hemen Iturenen ikusten duzu? Bai, ni ni jubilatzeko istanteko, eta lehen minalen jubilatu, eta segi pixkat, iten alduguna eginez, Andrea Gaztexoa da, baina horrek ere, lan honitzinak gara, urte batzuz, eta orain behar dugu pixkat. Zekere lasaitasuna. Lasaitasun pixkat. Gero batxugu min txikio, oke mintugu, okin konten gara, baina matente belan are. Hori da beste ofizio bat. Hori dudik gabe, aitetxita matxe ofizio ez da rixen Eta nire aita zenek erraten zuen, hau duk azken ofizioa kaso. Eta egia da. Hala izaten da. Plazar bat izan da Isidro zurekin mintzatzea, eta herriko bertze irudita ikuspuntu batzuk batia, beraz, mil esker. Bale, ez da zergatik eta nahi duzenen nire, buelta bat egin. Bale ba, Bale. inen dugu. Aio. Tresenea ostatuan elkartu gara Egoitz Gorosterra zurekin, kaixo Egoitz egunon. Egunon. Konta iguz Egoitz, zu bertan jaioa zara Iturenen edo ona etorria? Ez, hemen jaiua, hemen jaio nintzen. Eta konta iguzu pixkat, zure haurtzaroa nola izan da halako herri txiki batean? Haurtzaroa ona ez, azkenin egun guzia itxetiranpo erratro modu, lagunekin, beti jostetan, eskondite zela, o pila, o kadenita, eta azkenin hori haurtzaro aur bat entzatola, ez darit, iritan taia difendizan, herri txiri batean hori da gauzi politena, ez? Orduan, aur kuadrilla zineten, zuen adintxuak eta bazineten aurrak herrian? Bai, ginen. Azkenin gure kuadrillan beti adinku, gero urte bat zarragoa, 2 urte zarrago, gaztegu, dena bat ere ibitzen ginen, eta azkenin kuadrilla politia jostatzero eta ere beti politoa da, ez? Eta Iturengo kasuan, herrian bertan zenuten eskola, edo ondoko herriren batera joaten zineten? Ez, 12 urte arte herrin bertan, hemen badugu eskola, eta azkenin ja hemen bertan izaten ginen, ez? 12 urte arte. Eta eskolan, klasian adin berdinekoak egoten zineten edo adin diferentetakoak elkartzen zineten? Klase izaten ginen,
beti bi adinetuk, ez? Gu urte bat zarra gurrin eta urte bat gazte gurrin. Eta orduan lasa hundi egiten zen. Eta ondotik, 12 urte betetzerakoan, nora gatzen zineten ikestera? Ja, 12 urte betetzerin joaten ginen Donezte bera, joaten gara denak hemendik. Eta aldaketa hundi aldago herritik Donezte bera joaten zaretenean? Bueno, pixko bada, ez? Egia da azkenin dena adineru joaterin ez dela haina hundia mino lehenbizko egunetan beti lotxatut eta gauza gelditzen gara eta nabaitzen da aldaketa hori, mino lehenbiziro hastin. Ero dena elkartu ez ez da nabaitzen ere. Herrian, zu txikia zinenetik orain arte aldaketa hunditz sumatu dituzu? Bai, bastante. Zrenin lehen gu aurra gineli eta guain nahiko diferente da, ez? Baina egia da azken urtetan aurra eta jostetan da nahiko igualtzo, mino makina direla, mobila eta sartu denetik pixko nabaitu da, ez? Aldaketa hori. Aurrak ez dute lehen bezin bertzei jostatzen? Guain badabiltzi azken aldein jostetan pilotan dela, futbolin nola, bai pasatzen zen igual ateta ikusten zinula mobilakin, o mobilaz bada juego ez, Nintendo dela, o PlayStation, eta hola ez, baina bueno, azken aldein jostetan eta bizitletan eta hola, eta bai posten dizu, egia erran. Zure lagunen artean, kuadrilan, haunditzek erabaki duzue Iturenen bizitzen segitzea? Bai, kasi gehiena bizi gara hemen, hola kanpora bat emado joan izan da, baina bertze herri batera. Eta gehienak hemen bertan bizi gara. Errango zenuke Iturenek izaera berezia duela? Bai, herrikuntza bai. Igual kanpotik tortzen denentzat, igual ez hainbertzen, herrikuntza bai. Azkenean bakoitza bere herrin beti izaera hori du eta gelditzen da horren, ez, baina bai. Eta zuk argi duzu edo argi izan duzu beti Iturenen geldituko zinera bizitzen? Bai, ni beti erran nuen itxetien nintzela ateko, pareja arraututa itxin bizi, edo behintzat itunan, ez? Hori garbi, beste herri batera herri txitin balima bai, baina hiri batera nintzen joanen. Eta zuri Iturenek zer emate dizu? Pues ematen dit haunditz, ez? Lasaitasuna, egunero bizitzan, gero mendira joateko aukera hori bertan badu larro mendia, kanpon ibiltzeko lasaitasun hortan, azkenin gauza haunditz. Ituren herri txikia dela aipatu dugu, baina hala ere beti egon da kulturarekiko eta halako lotura bat ez dela? Bai, azkenin beti izan da joalduna direla, gero bertsolarire beti izan dire, musika, orduan beti nahiz herria txikia izan, beti izan du kulturakin ikustekoa ez, haunditz. Joaldunak aipatu duzu eta zu ere joalduna zara ez dela? Bai, hala da. Nola sartu zinen joaldun izatera edo nola izan zen zure esperientzia? Bueno, ni txiritan hemen aur gutxi bezala dena joari ikusi eta gogurkin egoten gara, joari joartxu, eskolara ere joaten dira, joari inpausu pinta hola, eta horren hiru urteetako probatu nituen, ez? Itxin ere banun, hiru osabai jo zuten, eta gero egia da, pixko bat, 10 bat urte gola zulit, pixko utzi xamar do, batzu behintzat, azkenin horre ere segitzen du haunditz, ez? Nete haunditz, eta pixko sufritzea ez, eta utzi, baina gero hasi nintzen egun batean, jo hartxu buelta matero herriri inautetan, eta gerozti hasi nintzen egunero, inautan behintzat egunero jo bat nula, eta barrenet iratetzen zaizu, eta txiritatik ikusitakoa gustatzen dena, hortxe, segitzen dugu. Ez da kanpotik ematen duen bezain erreixa orduan joariak jotzia? Ez, gustatzen da, ez, azkenin ez da gustatu espero erreixa da, baina gerrin lotzen dizute fuerte, eta ez da 2 minuturo gauza bat, orduan ordurik inbertzuzu horrekin, eta betire nekatzen zara, eta ez da hain erreixa, pixo gogorra da. Joaldunen gibelian ez daude bakarrik joaldune, baizik eta jantziek egiten dituzten pertsonak ez dela? Hori da, azkenin joalduna joari jotzen duna ikusten da, baina gero horren atzin dago, gonazpiko egiten duna, gero tunturua egiten duna, isoput ere egiteko behar da bat, azkenin hori dena hor dago, eta nabaritzen da. Eta kasu honetan, Iturenen norra arduratzen da lan horietaz? Bueno, tunturrupiken lehen Felixi biltzen zen, eta gero bertze emakume bat ere bai, guain badabide bertze emakume bat ere bai, Maria. Azkenin hoien laguntzik gabe, egia da, joalduna jotzen duna dela, baina hoien laguntzik gabe joaldun bat ez zera joaldun izango, ez? Tunturrubi gabe, azkenin badu atzetik bada kristonana.
Eta gizonezkoak eta emakumezkoak elkarrekin jotzen duzue edo nola funtzionatzen du Iturenen? Bai, jotzen aldu nahi du nahi jo, tortzen da, patzen da eta jotzen du, ez? Azkenin gizon emakumezkoa egia da lehengo garaitan joarire gutxio ziren eta gizona bakarra jotzen ziren, baina aldatu da garaian eta ikunan emakume gizonak nahi dunak jo, dauki libre agertu eta jotzeko. Eta prestakuntzarako edo plazan elkartzen zarete inauteriak baino lehen, festa baino lehen, nola izaten da zuen? Ez, egia erran prestatola udanta ibiltzen gara kanpora joari jotza, aurten birusangatik dena kendu da, baina bueno, kanpora eta hola, eta gero bertan ez, inauteritan eguna lehenagoko egunetan puska biltzen du lir. Orduan, prestatzeko ongi tortzen da, baina beti momentuko ez du ikenola lehenagoti jotzen ibili, ez. Orduan eskolan ikasitakoakin eta gero egun garrantzitsutan jotzen duzuenakin ikasten duzuzuk ere, ez dela? Hori da, azkenin horre denat egun garrantzitsutan errege esperan bertan jotzi azkenin hori dena ongi tortzen da. Zegun dire bereixiek Iturengo herritar batentzat Iturenen bertan? Badire egun haunitz ez, bereixina egun haundina da egia erran inauteritarro astelena, zein guretza hori da egun haundina, baina oro inauteritarro egun guzit, joaldunen eguna irailako hirugarren asteburua izaten da gutxi gora bera joaldu eguna eta hori ere haritz bereixia, errege bezpera, bestak, baina batez ere inauteritarro astelena da bereixina. Inauteriak zenbat egunez ospatzen dituzue ba? Berez dire 7 egun. Ez dire jarraien iken, segidoztu iken, baina bai 7 egun izaten dire. Eta hain herritiken oinik ere 7 egunak mantentzen segitzen duzue? Bai, eta ogaini segituko dugu ez. Azkenin egun bat enduko bat zinon, nabari itxuro zen, eta dena triste egon ginen, ego bintza falta motarro ginen, eta orduan 7 egunetan bihar da, bai edo bai. Eta egun bakoitzak badu bere berezitasuna edo nolakoak izaten dire bertan inautiak? Bai, barrotxa azkenin bere behiza, astelena errandi zuten bezala izaten naundina, eta asteartea zubitarrentzat handina. Gu lasaiago ibiltzen gara, baina gero lehenbiziro osteguna ere 50 balagun elkartzen garela afaltzera. Hori nahiko berexia ez, lasai gaude, eta lehenbiziro eguna da. Gero larun batan ja hor heldu direi indar guzi, beste ikeko, lehenbiziro eguna, eta hor egia da kriston beste iken dela, eta gero hurrengo eguneko agia, ez da inbertzen abaitzen hurrengo egunin ere besta delako, baina bai, gero igandia garai batin pixko bajatzea hasi zen, baina gero azken urteetan kriston indar hartu du, mozorru ratetzen dire, azkenin, hola, asteazkena lasaiagoa da, eta gero azken lanun bata ja herritirolat egiten dugula herrikun artin. Gero bertsolarit izaten direla kontu pagatzen txugu, baina bueno, bertsolari eta hola izaten da nahiko berexia ez. 2 ordu hoie bertsurraitzen, bazkaldu gustora. Eta inauterietan normalean herriko jendia bakarrik egoten da Iturenen edo kanpotik ere etortzen zaizu jendia? Normalti herriko ibiltzen gara otordutan eta hola, baina egia da beste itenta kanpotire etortzen dela, igandin ikustera kanpotira gertzen da. Orduan kanpotira etortzen da jendia eta ikusten du ez, bertakoa, astelenin kristoin jende pila ibiltzen da, asteartitzu bitaia bai, eta gauza da kanpotik etortzen da ikusita hola, baina bestaz, batzu kanpotik gelditzen dira, baina bertzela herrikoa izaten da, zarra gaztia dena batera. Aipatu duzu zubietakin batean ospatzen duzuela inautetako egun batzuk gutienez, ze harreman duzue zubietako herriarekin? Harreman ona ez, beti egia da joari jotzerrunta pite hori izatea pite sanua, gurito gehiago dute, gehiago gara, hola, baina harremana hitz hona izaten da, gero ibiltzen gara, zubitan egiten dugu bisita bat, itunan beraier egiten dute, aurtizara ere joaten gara, aurtizan egiten bai dute beraier inauti gurekin batera, eta azkenin 3etan ibiltzen gara, eta izaten da harremana hitz berexia, eta ona. Orduan zuen artean elkartzeko ohitura baduzue, eta aipatu duzu ere bai, errege bezperan elkartzen zatela ez dela? Bai, hori da. Azkenin errege bezperan iken da, astelena astearteko ibilbidea iken duguna, egun baten arratsa baten. Azkenin afaldu, barrotxa bere zubitarrak herriko ostatun, gero sozidan ikeuta aurtizarra eta burro ostatun. Kriston jende pila ostatua dena betetzen da afaltzeko, eta gero aietortzen dira zubitarrak, joaritin, gerriko larrua eta joaritin bakarrik, unata, eta gero bueltan joaten gara guarata. Aurtizan geldituz, eta egiten dugu 2 egunetako ibilbidea, viajea, egun batin, ordu batzutan, ez? Eta gabaz? Bai, hori da, gabaz. Goizero 3 kaldera jarri joarit, eta gero goizero 7-8 arte
Zata batzu bertan gelditzen dena beste egiten dute, eta bertzi joariren joaten gara, eta bertan trago batzuk hartu, besta, zaten da gauza hitz politia ikustero. Berexi izan barra da, ez? Hain ordu txikitan joaria jotzen ibiltzia. Bai, haitz berexia. Gauza, egia da, erraten zu ez, gabaz, hauer erotu dire dola, mino, egia da dela egun bat haitz berexia, eta ikustero eta ere jendia hurbiltzen da, eta da haitz politia eta berexia. Badakizu gutxi gora bera ohitura noiztik badagon, edo ez dakizu arrasargi? Nire ez dut ideir, nire hola izautu dut, igual lehen jarringo dute, baina nire ez darit ideirez. Hola izautu dugu beti, ea gu kitir aurra jotzen dutela txaldetan, eta orduan beti hola izaututa ez darigu hau nondik heldu den ohitura hau. Baina aspaldikoa dela ematen du ez dela. Bai, hori da, ni uste dut pentsatzen dut aspaldikoa dela. Eta inautiak eta erraietaz aparte herriko bestak ere batuzu ez dela? Bai, hori da. Azken hemen santua San Martin da, hori egun horietan ez da egiten besta, hor aurtizan egiten dute bestak, baina hemen uztailan egiten da beti 3. asteburun, hor baztandarren biltzarrekin batera, eta zaten egun politiar, ez? Ze ohitura duzu herriko bestetan nahitan aiezkoak direnak iturendarrentzat? Bueno, itundarrentzat bat gaztintzat gau pasa egitea bai do bai, dener egiten dugu. Gero ohitura ez, mino beti izaten da, gau pasa egin eta joari jo barra, ez? Joari patu eta beti norbaitek, patzen jo joari eta buelta ematen dio herriri. Eta gero izaten dena ohitura, guain aspaldi galdua, baina lehen izatzea ohitura zurra kapotein, edari bat, eta ero herriri buelta eman azken egunin, bat bertziri bustiz. Eta etzena bustitzen errekara bai do bai. Orden hemen bustitzeko eta elkarri xiriken ibiltzeko ere ohitura baduzu ez dela? Bai, txiston ohitura ez, eta gero berua hunditzik emadu, bazkaltzen nahi garela, beti izaten da baten bat, hasten dena bustitzen ja bazkaltza izela ez. Berotua eta bat bertzia bazkariti bustitzen, baina ohitura hon horiek, azken urtin etzenin, baina aurten ezpeitein, baina lehen ohitura hori behintzat kontu ezko denbora hona iketin, haitz politia izaten da. Eta aipatuzu iraian ere badagola joaldunen eguna edo egun berezi bat ez dela? Hori da, joaldunen eguna. Garai batin nintzuten sortu zelitra hau lehengo joaldunei omentzeko, eta beti izaten da baserritara inautetan ez gara joaten, amezte auzora baserritara, eta orduan egun hortan beti baserrita joaten gara, dula urte batzuia bertsolari eramaten hasi ginen, baserri batzutan mintza bertsu botzero ez, baserri guztietan, beraier ere eskertzero, ematen diguten gosaria, eta ohitura hori, besta hori izaten da haiz polite egunero besta. Iturengo etxeek ohitura handia dute herritarrei ateak edekitzeko? Bai, triston ohitura ez. Bai, inautetan ez da beste herri guztietan bezala izaten, etxe ez itxe ibiltzia, baina joaldunen egunin, joari iraitu bezala ja atiak iretia daude, baserritan, gosari bat mango dizute, gero ikustera joaten azken herritire joaten den dia, jotzera musika edo ikustera, eta hierire bai gosaria, eta kriston eskuzabala dire. Bueno, orden bestazaliak zatela erten alda Iturengo herrian. Bai. Eta gazte bezala aipatu duzun hontan bertan gelditzeko autua egin duzula. Nola dago hemen bizitzeko aukera? Alokairua etxeak erosteko erresa da edo ez da hain erresa hemen bizitzen gelditzea? Alokatzeko itxea hunditzit ez dago, ez? Azkenin badiren itxe gehienak jendia bizi da, eta ez dago, ez? Gero saltzeko edo baten bat edo badago, eta ongi izan ez gero aukera behintzat, gero bizitzero eta lasaitasuna baduzu eta hola, baina erran dizutena. Alokatzeko eta alkilatu nahi bazu, ez dago hainbertze itxe igual, bertze lekutan bezala badela, baituzula kriston pila nahizuna alkilatzeko, baina izan ez gero eta hola norbait horri ez gero behintzat, lasaitasuna eta hori beti badago. Alare Iturenen bizita laneragateko gutienez autoa beharrezko izango da, ez? Adin batetik goiti. Bai, edozein lanera joan bardunak, hemen lana hola ez dago fabrikarik, holakut ja behar du kotxea bai edo bai ez. Eta gehiena azkenin Iruñera dela, edo behintzat Dornestera autobusa hartzero behar duzu ja kotxe hemen. Mugitzero ja behar da bai edo bai kotxe edo bertzela norbait eramatero behar duzu izan. Hala ere, saiatzen zate hemen gelditu nahi duzunak bizitzen inguruen lana harpatzen edo ahalik eta etxetik gertuen? Bai, hori egia da dena saiatzen ala itxetik hurbil, gero zaila da, dagoen egoeran eta hola itxetik hurbil jarrautzea, baina
bai saiatzen dela gehienak aldi eta hurbilena, ez? Gero bentatara ere joaten da jendia, orduan jadonezeti bauzu rotxia, baina behintzat saiatu lehenbizitzu aukera alden hurbilena, ez? Gero egia da, pues, gehienak urrutigo egiten dugula lana, donezeti urrutigo, dola, baina, bueno, saiatzen gara hurbila arrautzen. Zer da Iturengo herrian gehien faltan botatzen duzuna? Bueno, ni gazte bezala eta hola, pues, kirola ikero eta hola, frontoe bat itxia dagoena, ez? Plazan badugu plaza bat, baina irekia, eta orduan pues, euri ikerin ezin dugu pilota nahitu, o futboli nahitu erbazu frontoren pixko bat, edo hola, jaio martzu aurtizara, fronto ikirira, edo bertzela ja urroz, edo hola, ez? Eta hori da batez ere, hola, gazte bezala ni behintza falta motatzeuta fronton bat. Eta zerbait azpimarratu beharko balin bazenu Iturenetik, zer azpimarratuko zenuke? Pues aiztin erran dizutena, ez? Badela pues, beste iteko egun klabe horiek, gero lasaitasuna, egunero ostatu bat bazula egunero joaten zara, pintxu jaten altzuzu, eta gero pues, mendira ere bai, hemendik handitza errata iria, baina egia playara nahi badugu joan, ordu erdin ordugula playa, Donostia nahi badugu 40 minutu zaude, Iruñera ere bai, hori daukin hurbiltasuna iritatirez. Herrikiri izan, mendia eta baduzu, mio playa ere daukizula bertan. Eta erran bezala, espero dezagun, etorkizunean ere zuk hemen itia zure kabi eta zure xokoa. Plazer bat izan da egoitz zurekin Ituren pixketo beki zauntzea, mila esker. Zueri. Eta bertze bat arte. Bai, bertze bat arte. Maribi Elizaldek bere etxeko ateak ere zabaldu dizkigu, egunon Maribi, zer moduz? Egunon, ongi, zuek ere bai. Ongi gara, ongi gara. Erki. Bueno, konta iguzu, Maribi, zu bertakoa zara, Iturendarra edo ona esposatua? Ez, hemen jaiua etxi honetan jaiua naiz, eta bete hemen bizitu naiz. Eta zenbat anai arreba izan zatezuek? 3. Garai hartako ez zineten anai arreba haunitz, ez? Ez, ginen, 3 ginen. Bai. Eta garai hartan Iturenen nola bizitzen zen? Ze ohitura ziniduzten eta ze egunerokotasun? Hemen bizitu ginen, 4-5 behi, zatu gintuen, eta 3 bat ardi, xerri pare bat, itxina zitzen gintuen, eta oldaskuk, eta horik itxekuk denak, zaten gintuen. Eta bizi ginen. Familiekoak etxean aitzen zineten denak lanian? Denak lanin. Anaia gero onditu zirilik, joan zirin Frantzira, mendira lanera, eta gero handi ja Amerikitera joan zirin bi anaiak, eta gelitu nizen ni atxekin, kanpo lanin, atautxire banun, atautxi bat bagoinun, erekire laguntzen zigun. Garai hartan arrazoikoa zen, aitetxi, amatxi eta osabekin bizitzi ere bai, eh? Bai. Ja. Niko osabekik ez nun zandu bino, atautxik eta amatxik eta zandu nitxun, bai. Eta denak etxe berdinean bizizineten? Dena berdinin, bai. Eta ze ohitura zinuten gozaltzeko eta bazkaltzeko eta elkartzen zineten, edo? Bai. Desainatzen ginen, desainatu nahi zoruitzen bino bazkaldu denak elkarrekin, eta faldure bai. Garai haietan, ez ziren gaurko menuak izeten, ez da, Maribi? Ez pentsatu. Zer jaten zinuten? Pues jaten ginen, potajia, hori izaten ginen beti, patata saldadela, banabarra dirila, eta hilarrak, eta normal jaten ginen, gero xolomu ezaten ginen, nura igande unteko, xistorrek ere bai, hori besta ezaten ginen igandetan. Orden, garai haietan igandia egun berexia zen, jatuko orduen ere bai? Bai. Eta norri biltzen zen sukaldean zuen etxean? Ama zaten zen. Amatxire bai bine, amatxi minio gehiago zaten zen, gero ama. Ja. Eta zuri ere erakutsi zatzun sukaldeko ofizioa? Bai, bine, ni beti kanpun zandu naiz. Nola nire atxekin, gero eskondu nizen, eta nire senarrekin ere beti kanpora. Bai. Eta txikiek zinetela, eskolara elkarrekin gaten zineten eskata mutiko edo bakotxe beraldetik? Ez, geun eskola bagontxun. Eskak bagontxun herriko itxian, aparte,
zaten zen eskan eskola, eta mutikuna berre zen oain medikun konsulta da, hor zaten ziren mutikuk. Eta eskolara kontengaten zineten edo beldurtuek? Ez, kontent. Ni beti kontenta nire anaiek ere bai. Irakasle honak tokatu zitzaizuen? Bai. Tenorietan maestra bat ogoinun narbartukoa, inozentzia, ora giena gontxu zena, bai, oso maestra hona zen. Imaginatzen dut etxean euskeraz mintzatuko zinetela? Bai. Eta gero eskolaragan, eta Han erdaraz. bazagon zuretako gogorra izan zen, zaigi izan zen ikestia? Ez ba, txiki-txikitik nola 6 urteetan hasitzen ginen eskolan, pues, ja. Eta neskak ohitura zinuten gero mutikoen ganagateko la rekreuan eta libre zinutenian edo bakotxe beraldetik? Denak egun aldetik, bai. Eta zer erakusten zatzuten eskolan garaietan? Pues, lemizko hasi ginen guain bazala, geon librukin, aio hurik ikasten, eta gero ja hasi ginen adinekin, beti sartu ginen ja matematika, ez da horik, haitxu ginen, bastante estutxu ginen orduan, demoreteko. Eta ikasten zinuten josten talakoak ere bai? Baitere. Etxeko ofizio erten zitzaion horiek? Bai. Ni benun lagun bat, aurtizan, nik hasi egiten zuen, bino, eta antzin horten itxungo elizan arrabtu nun terranion, Mari Carmen, nik hasi egiten aldo noan iken, eta ez erantzien. Bino, itxungo intxun mantelak eta, bai, goz politik itxungo intxun. Charmantak. Bai. Desayunatzeko ere, oroitzen ez, nire serbiltekin nola ingoen mantel txiki batzuk maireko. Bai. Orduan beti bazagon zer egina eta zer ikasi, Bai, ikasi, erauztikuten. Bai, bordatzen ere bai. Eta gero eskolatik buelta eta lanera? Lanera, bai. Gurasoi laguntzera azienekinta? Aziendetan, bai. Eta zure etxeko baten batek etxetik kanpo egiten zuen lan edo? Ez, denak etxien itxungo nion. Garai hartan antzeko izanen zen etxe guzitan, ez? Bai, geixo denak berdintxo bizi ginen. Eta noiz hasi zineten Ameriketara gateko idea horrekin? Zuek izan zineten lehenengotakoak edo nola izan zen? Ez, Basiri leheno gore ibanak Basiri, lemizko, nire sortu txionte joan zirin lehengo zarrak Argentinera. Bira. Bosten ide. Bai, Eskrituretan hor daude. Batzen dute, nola joan zirin bosten idik, nora eta dena. Eta gainera, nik beti ikusten tristia, guratsuk pagatu zioten, hori, batzen du eskrituren, bia maritima. Ara? Dotiteko. Bira. Eta seguro nago egeiko txirela bueltu zanen. Pagatu zen zioten biaji hori guratsuk, bino, betiko joateko gixarruk. Baina garai haietan alde izaten zen, ez dela? Hala zaten zen. Ja. Hemen goxia pastu zinuten? Goxirik ez, fantasirik ere ez. Justua, Justun bizitu ginen, bai. Beti izan dugut, hori ezpada talua. Taluk ere, jaten ginen talua, amnitz jaten ginen. Xingarrekin dela, gaztekin dela, horik itxin zaten ginen, xerri hiltzekin, urte guziko xerrila zaten ginen. Txisto horrek eta denak konservetan batzen ziren, holtxe bizitu ginen. Eta Ameriketara zure etxeko gaztenak zuen anai arrebak gati erabaki zinutenian, nola hasi zen edo nor berotu zen? Triste, lemizka nahi zarna joan zen, bai. Ta pena? Soldadotik enskapu bezala joan zen, bai. Ara? Bai. Zu nahi soldaduin, eta, bueno, Ana Mari nuaina ditu dut hildela gehizua. Bai. Pues are paperekin zkion, eta ura joan zen lehenbizko. Ure ibiltzen zen, ez? Papera eta egiten. Bai. Eta garesti zen Ameriketara gatia? Orduan nahi zoroitzen zemat guztaz zaionek eri erratuko. Bino joan zirin, eta kontent zirin. Bi anaia joan ziren? Bi anaia, bai, bi anaiak. Lehenbizko bai joan zen, gero joan zen bertzia, gaztena, gero urriru joan zen. Enero joan zen zarna, eta otubre joan zen bertzia. Eta biek leku berdinera? Eta ez. Leku berdinera nausi berendoko, bino leku difentiten patu zuzten lanin. Eta gurasoek pen hartu zuten? Gure amak eta zuten ikusten zaion beti tristura bat. Anaiak
joan eta gero. Eta nola solasten zineten haiekin? Orduan, kartaz, dena kartaz. Haietzen ziren karta hunditzera? Bai. Eta egubrituko eta batxutor, hori, bere ateta amari bialtzen zioten kuadro batzuk ikeagarri politxak. Badut kuadro bat egubrituko seinalia. Eta gurasoak beti kartan esperuan? Esperun. Haiek ezakiten igual irakurtzen baino? Biaurek, bai, nire atxa... Bazekiten irakurtzen? Nire atxak ongi, ama gutxiko zakin. Bina atxak oso ongi zakin, bai. Eta zuk ere pentsatu zinen noiz baita Ameriketara ibatia? Ez, behin ere. Bakarra nire gizona nirekin hasi zeliken, zagon prestatua joateko Kanadara. Ara? Bai, bere anaikin eta bertze bi zubitarrekin. Eta intzen gibeltu. Bai, zubitarra bat bakarra joan zen, handa guainiken. Gura bino, gero, beti iduktzen zuen bere xirrinta hori. Bai, eta nire nahi erraten zion, eta gero bera nahi bat bazunan, eta ura tortzeliken, gero umiak galdugu intzulik erantzun, joan mardugu eta bale, joan ginen, prestatu ginen, eta tarte hortan amatxi xar bat jetu zen Argentinetiken, eta erranion baita guain, zein bardugunekin, paperek timerko txugu, seguruko zerbait timerko, eta kasualidadia gu martxatzen ginen fetxetan jetu zen esua, eta nik elitu nizen areri paperek eta itxuko, eta berak martxain zuen. Eta zen denbora egon zen Kanadan? Ez, hau Kalifornira joan zen. Kalifornian. Hau Kalifornira joan zen era naia. Bueno, nire izona. Bere anaia Kalifornin zen, eta Kanadara etzen joan, mendira behin ere. Azkenean Kaliforniara? Kalifornira joan zen, eta gero jardinero zen anaia, tintzisten ardiek erosi eta ardi tropo bat zuten, han. Sosa abudu esio do gehiago ituko, eta gero nik hemen eskazandu nuen, eta ranion atxerita, joan bar nula, gizonen gena, neskakin. Eta atek erantzitzen, ni bateko baina neskatzu enulu eramen. Eta hemen utzitzeko lana zandu nuen, bai. Gogorra izango zen? Badakizu, kontent joan izen eta kontent horren izen. Han pasatu nituen lau hilaute, eta ni banakin neska, bereko hori erraten zuen, hango temperaturak eta trafiko eta avionak eta zela, ubezela neska okemen eta bale, eta hala neska hemen utzi eta martxain nun. Eta lanian nahitu zinen? Eta jardinetan haitzen izen laguntzen pixkot, bino itxeko lanak egiten, eta ekin, lau hilaute pasatu nituen, oso guztura, oso kontent joan izen, oso kontent horren izen. Seguro, handena diferente. Neskako eskortua, bueno, mendik fotografikitik gortzen zioten, Isidro Natxa Manuelekin eta fotografikaterik badauzkit. Eta zugan zinenean, arpatu zinen mundu Ameriketan arron diferentia zen Arron hemengoa? diferentia bai. Joan eta aeropuertuko allegedadora eta gero hango zerak eta gero kotxik ere bai karragarrizko eta gero etxera joan eta telefonua momentutik momentura eta erratu nubia Espainin ezkinik ebiziko hemengo gastukin. Eta beti hori gogun irutzen nuen. Eta Aragan zinenean pentsatu zinuen momentu batean antxe bizitzen gelditzea? Guratxun kargo nizeni. Ez nizen gelditxo inoltere. Orduan zuga zenekin? Urte batzuk inen itxun, beti erratu urte batzuk gustora, baina betiko zinun, porque atetama zauden ere zai gelditxu zerin, nahiak erantzieten zu gelditxu bertzu horre, eta bale. Hala izaten zen lehen ez dala? Hala izaten zen, bai. Tokatzen zenien tokatu? Ja. Eta ondotik bueltatu, eta herrien nola ikusten zinuen giroa gazte zinela? Bazagon herrien gelditzeko ilusioa, jendeak kanpora gaten zen, izan Ameriketara edo bertze ondoko herritara? Bazirin bastante gazte mendik orduan demoretan joan zirinak. Batzuk tortzirin, badiri angelditzuk ere badiri, bai badiri, eta oso diferente zen lehenago, Bino gaztiak hemen orduan elkarrekin eta errandugun inabetuetan eta elkartzen zirin, eta orduan ere bion besta egiten zuten, bion modura. Eta emakumeak ere bestara eta tratzen zineten? No, ez. Emakumeak itzen joaten, oan joaten demazala
inautitan eta bazkaltzera eta ez. Eta zuek non zontzen zinituzten bertze herritako jendiak eta neskata Bai, mutikoak? bestetara joaten ginen. Bestatara bai, inautetara ez, baina bestetara bai. Ez, erran nahi dut, inautitera herrin ustatora ez. Bino, bertze herritan zaten zeliken bestaketa, Zubitan, Elgorrin, Donestun, joaten ginen. Eta nola joaten zineten? Batzutan oinaz, eta bizikleta zutenak bizikletan, eta eskuinunak oinaz joaten ginen. Ja. Kuadrillan joaten zineten? Bai, kuadrillan ibiltzen ginen, beti. Eta kantari joaten zineten Bai, edo nola? konten bai. Bai, ez dala? Oi. Ja. Lanakinta gero normalian? Lanakinta, bai. Eta lehengo beste nola izaten ziren, Maribi? Lehengo beste zaten ziren, pues, ez ziren oain bazala zaten. Orduan, atetzen ginen goiztan, eta beste egun batin, pues, egurdiko meseri joten ginen, handik torri, eta gero bazkaldu, eta bezperak ere zaten ziren elizan, arrosariua, eta arrosariuri joten ginen. Eta baina arrosariua entzunez gero, ja, libre ginen, pasiuruko, eta, ja. Lehen orden elizakin ere bazuten... Bai. Ez horrein bezala, ez dala? Ez zagon oain bizin utzia, ez. Horrein gauziek aldatu dire nabaritzen duzu? Haunitz aldatu diri, bai. Eta inauteritan emakumeak atra ez? Ez. Baino... Gero hasi zen, men hola kuadril bat, hola emakume inak, enskatsa inak eta hola bestitzen eta hasi ziren. Eta gero nik oroitzen izena izan duzirin enbizkuko la, ikarrin, majo intzuten urti hartan. Eta gero ja, denak hasi ginen, jauna irera. Batzuk eixo, beste gutxixo, bino niri gene gustatu zait ikaragarri. Orduan eskertu zenuen emakume horiek hasi izana. Bai, ja. Eta herrikoen artean beti giro ona egon da, harremandu izan zatea honit? Bai. Arrontongi moldatzen zerin, ja. Aurti izan ikintzuten bion aldera. Eta lasaga dau, lasagarrak eta itxundarra berri zen elkarrekin. Bai. Horren aurtitzeko pixke diferente. Bai, ja pixkot badute bion zera. Bion ozu edo bion herri bezala, ja. Eta zuek inautetan eta kusitu argazki betzuk lehen batzuk sombreroekin ibiltzen zinetela eta nork bestitzen zituen inautetara tratzen ziren joaldunek? Joaldunak bion itxetan zaten zisten bion arropak orduan eta joarik utzi zaten zirin. Eta joarik zirin itxetan, maten zikioten gaztirik ez zuztenak joaldun izateko modun, utzitzen zkaion, utzitzen zkaion, eta... Eta gero, txuntxunetan horrek iten zituen? Txunturruk, orduan, ez dakit nokitzen zituen egi errateko, bino, zapel batzuk bai, hola, sombrero txiki batzuk, iten zituen, itxunan, graziosa, deitzen zaion Andrierek, zuen. Zubialdeko herriko etxien bizitzen zen. Bai. Arek iten zituen, eta nik bat badut sombreroren fotografia, anaiakin ateria. Eta zuk baduzu ohitura edo bazinuen ohitura alako sombreroa hartzeko edo normalean mutiko bakarrik hartzen zituen? Orduan, bueno, emakume hori, ez dakit hori nik uste Sevillan aztola bestitu ziren urti hartan, eta gero labradori zire bestitu zandukatu diri, ja, bino, nik ez dut zandu egi errateko, ni mozorroz gehiago zandu naiz, tapatu gabiltzukoa. Hemen ohitura handi dago tapatzeko ez dala? Tapatzeko ez izautzeko albaldin bada. Eta zuere ibilia zara horla? Bai. Eta ondotik erabaki zenun iturenen gurasoak zeintzen gelditu? Bai. Eta hemen familia edukitzia? Bai. Eskondu nizen, eta gizonare joalduna zandu dut. Bai? Itxundarrekin sartu zen, bueno. Bai. Orden gustora ibiltzen zen iturendaren artean? Ikaragarria zen joaldun gontentzaten zen nautitan. Afizioa bat zuen? Afizio ikaragarria, bai. Eta nabaritzen duzu orain herrie txikitu, haunditu indela, aldatu? Denboretukutik haunditu inda, bai. Gaztiak ere guain oso gaztik sartzen diri gaztetan. Orduan zaten zen, ez da iten masai urte, 18 bat urte edo hola zaten zuten, antzartzeko, gaztetan. Eta lehen
Iturenen ze ostatuta denda bazauden? Haunitz. Bai. Ordun bai. Orain baino gehiago? Bai, pentsatu. Ordun bazen errekaldia. Han bizi dagoen Felixi. Ura ustatu izaten zen. Nik izautu dut. Gero, tienda Landernia. Eta gero, piuinin ere guain ustatu izan duzen, guain ez dago bino. Bai? Eta maista matia. Xondinia. Hori ustatuk zirin denak. Ja? Eta joan zenia tienda koskorra zaten zen handia joan zenia. Hor belak eta denak itxin zuzten. Bai, belak eta denak itxin zuzten itxin. Garai haietan erosketak denak herrien edo ziren. Herrien, bai, bezkin inorat, ez zen kotxirik ere orduan. Eta Donezte bera eta gateko ohitura bazinuten? Mandatu kitxera? Bai. Ez dut uste. Lehen dena herritik. Lehen dena herrin itzen zen. Bai. Eta mediku eta dena herriak zinuten? Mediku ere bagunon, mediku itxia intzuten, elgorgi, zubitek ditunak. Eta medikua mentzatu ginen, eta apesare bai, herriko hori, eskolak ere bai gintzun bertan. Osea, itxuna, farmazia ere zaten zen. Nik ez nuen izautu, mian farmazia, bai. Zaten zen, itxungo palazion. Kotxilla ondu hartan zaten zen. Bai. Orden erten alda, Ituren bizitzeko leku xarmanta zela ez dela? Muladetan, guai minio gehiago, osea, gauza zerra nahi dut, tiendazta, ostatozta, herrik ustatu ere bai, horrik ustatu ere, bertokuk zaten zuten. Eta frontonian eta jostetan ibiltzen zineten Bai, naiz? eskoltik aterit hortzaten ginen gion, ja. Eta orain herrira behiretzen duzunean, nola ikusten duzu herrie? Kambiatua. Ja, guain eskolek itxen ere aigera, aidirim, eskol berrik itxen. Eta zer da gehien aldatu dena zure ustez, edo gehien diferente ikusten dena? Diferente ikusten dena, zerren dizut, pues, lehen iritzen ziren apostu behiekin harria tiraka eta zaten ziren aizkogorak eta lehen ere, Bai? Bai. Eta bertsolariek ere ibiltzen ziren hemendik? Bai, berzuk ere zaten ziren, ostatun zaten ziren orduan. Inaute garaian da? Lehen ere zaten zirela besta politak eta ni fotografitan dauzkit, osea hortik dakit zaten zirela, bai. Besta xarmanta. Xarmantak zaten ziren demoreteko. Eta zu Maribi, etorkizunean ere hemen biziten kustizu zure burue? Gero? Bai, hemendik urte batzutara hemen ikusten duzu zure burua? Bai, hemen nahi nuke. Espanatu eramten, Lizundaldera. Baina albaldin bada bederen Iturenen gustora ez dala? Hemen nahi nuke, ia. Bai. Bueno, Maribi, plazer bat izan da zure etxeko ateak zabaltzea eta pixka denboran gibelatitea, mila esker eman diguzun datuengatik. Ez da jauzure, ez duz eskerri mamarri jauztan ere. Bertze bat arte eta Nahi zuen arte. ikusiko gara. Hemen egoin gara, atik zabalik egoin zaintzu zuen. Eskerrik asko. Ez da zereniken. Eta dagoeneko programaren amaierara iritsi gara. Gaurko hontan 4 pertsonen eskutik eduki dugu Ituren ezagutzeko aukera. Bakoitzak bere ikuspuntua eta bere bizipena kontatu dizkigu. Eta halaxe Iturengo oroitzapen eder batekin goaz. Espero dut zuek ere oroitzapen polit bat edukitzea eta herria hobeki ezagutzeko gogoa piztu izana. Bitartean ongi bizi eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.